Bueno, ba, atzo jakin izan genuen, ba, Bilboko epaitegiak ebatzi duela lau haizetara gogoan esarritako denuntziaren harira ebazpena. Ebazpen horretan izaten zena zen, bai paseo hau, Sánchez Masa paseo hau, izena kendu bar zitzaiola, ez zuelako betetzen memoria historikoaren legea, eta dudarik ez dago guk erabaki positibo moduan jotzen dugula, baina penagarria dela alde batetik 29 urte erregimen frankista bukatu zela orain kentzea, eta beste alde batetik ebazpen judizial bat egon izana. Gu elegegintzaldi hasieratik EAJ-ko gobernuari hori proposatu genien, baina ez dute inungo asmorik izan paseo honi izena aldatzeko. Horren proba da, ba, denuntzian bertan defendatu dutela, ba, Sánchez Mazaren izaera artistikoa edo idazle izaera, ba, paseo hau mantentzeko argudioak emanez, ez? Orduan, bueno, zoriontzea, lau haizetarako gogoan mugimendu memorialistari eskerrak mota huetako mugimendu memorialista gaudela, agerian geratu delako Bilboko udaletxea bezalako instituzio bat oso urruti dagoela benetan memoria historikoaren kontura egin beharreko gauzak egiteko. Gogoratu behar dugu oraindik Bilboko udaletxeak ez duela betetzen Eusko Jaularitzak memoria historikoaren legearen kontura egin zituen ebazpenak, eta lanean jarraitu behar dugula. Orduan guk udaletxeri planteatzen diogu, bere momentuan planteatzen genion moduan garaia dela, mai bat osatzeko, mai bat mugimendu memorialistekin Bilbon egin behar diren hainbat kontu aurrera ateratzeari begira. Eta, bueno, badudarik ez dago, orain paseo honi izen berri bat jarri behar zaiola, Euskal Herria Bilduko kideok proposatzen duguna da Aurora Arnaiz, militante sozialista, irakaslea, zuzenbideko katedraduna, lehen da biziko emakume katedraduna Mexikoko unibertsitatean, Sestaon jaiota, baina gero Bilbora bizitzera etorritakoa. Pentsatzen dugu gainera, eta bueno, datuek horrela digazten dute, emakumearen presentzia Bilboko kale izendegian utxaren urrengoan dagoela, momentu honetan 905 kaleetatik soilik 4,3 daukate emakume izenak, eta gainera, bueno, ba, kuestionatu beharko genuke ere ze emakume diren hor agertzen direnak, ez? Orduan, planteatzen dugu, izen hori ematea paseo honi, eta pizkanaka emakumeok espazio hori irabaztea, baita ere Bilboko kale izendegian. Emakumea eta gainera frankismoaren biktima bera be. Bai, guk planteatzen duguna da, dudarik ez dago irekita gaudela proposamen ezberdinak jasotzera, baina egokia litzatekeela emakume bat izatea eta frankismo garaian errepresaliatutakoa izatea. Aurora horretako bada, segurazki beste emakume batzuk egon daitezke, baina bueno, gu irizpide horiek markatuta pentsatzen dugu proposamen hori egokia izan daitekeela. Ze urratzen lan berritu oraindik Bilboko delak, zer dago egiteko Bilbon, gogoratu apur bat? Bueno, ba, gu beren momentuan esaten genuen, ez? Oraindik bere horretan jarraitzen dute udal batzan emandako hainbat medaila, ohorezko medaila, gobernu frankistak emandakoak, pentsatzen dugu horiek bertan bera geratu behar direla, gero kalde izendegiaren arira baita ere, eta baita frankismoko garaian eraikitako etxe bizitzetan dauden plaka horiek kendu behar direla uste dugu. Baita ere pendiente dago Derioko hilerrian, hor badago tumba bat, tropa frankisten omenez eraikitakoa, hor ez dago inongo hilobirik, eta bueno, egia da, bertan dagoen ba, plaka estali egin dela, baina ez daukala inungo zentzurik hilobia hor mantentzea, inor lurperatuta ez badago, eta helburu bakarra tropak frankistak omentzea baldin bada. Orduan, lan asko dago egiteko oraindik, eta gu planteatzen duguna da, modu bateratu batean, udaletxe eta mugimendu memorialisten artean, ba, pendiente dauden elementu guzti horiek, ba, abordatzea.